Mila herritar baino gehiago bildu dira la manadaren behinbeineko askatasunaren aurka protestatzeko Aiaraldean ditutako elkarreteratze eta manifestazioetan. Laudion Amurrion Urduñan eta Artziniegan egin dituzte mobilizazioak. Epaiaren arira ezinbestekoa iruditu zitzaigun kalera ateratzea, mobilizatzera. Eskualdean hiru deialdi deitu genituen, bai Amurrion, Orduñan eta Laudion, Aiaraldeako mugimendu feministako emakumeok. Eta egia esan nahiko pozik eta arro gaude lortu dugun erantzunarekin. Ehundaka emakume gizon eta ume atera dira kalera gaurkoan atxoko epaiari erantzun zuzen bat ematera. Ez dugulako onartzen atxo Nafarroko auzitegiak behin-behineko kaleratzea onartzea orain dela bi urte Sanferminetako talde bortzaketa egin zuten bost gizonei eta hori dela eta egia esan Aiaraldeko mugimendu feministak oso balorazio positibo egiten du emandako erantzuna dela eta ez genuelako espero olako erreakziorik egia esan ez herrian ez eskualdean.